Oso emaitza onak ematen dizkizue, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan 5 eserleku lortuko zenituzkete, eta Nafarroan 6 guztira. Igandera korrelako zerbait espero duzue? Bai, esateko oso baikorra gaude, jendeak ikusten du Euskal Herria Bildu alternatiba bezala, eta bai, benetan espero dugu hori betetzea eta agertzea ahalik eta indartsuagoak. Duela 4 urte komentatzen genuen ja hasi zela Euskal Herria Bilduren itxaropenaren olatua, bai? Itxaropen eta olatu berde hori, maiatzean gauzatu da olatu hori, jarraitzen du olatu horrek, eta espero dugu 23an tsunamia izatea. Tsunami, itxaropenaren tsunamia. Bueno, nola baita azkeneko udal hauteskundeetan gauzatu eginda gorako joera hori, ez da? Ziklo aldaketa baten aurrean gaude? Hori esaten dugu eta nik uste dut gauzatuko dela 23an. Zikloa ez da zerbait kujunturala, ez da zerbait gertatu delako, baizik eta komentatu dudana. Ja prozesu eta ziklo hori atzetik dator eta joaten gara aurrera egiten, eta jarraituko dugu aurrera egiten. Legealdia zaila izan da, tartean pandemia bat egonda, Ukrainako gerra, baina EH Bilduren lanari dagokionez ze balantze egiten duzue? Esango nuke oso balantze baikorra ona. Lortu ditugu gauzak garrantzitsuak, ikusi dugu jendeak gurekin, guri esker hobeto bizi dela. Lortu ditugulako hainbat gauzak bai pentsioen aldetik, bai etxe bizitzaren aldetik, bai amiantoren gaiaren aldetik, egon dira gai sozialak, eta hortan egon gara lanean Madrilen, eta guk esan dugu bai eskubidetan eta bai askatasunetan gauzak ekarri ditugu eta garatu ditugu. Kaso askotan gainera, negoziazio luzeren ondoren etorri dira akordio horiek, esate baterako, etxe bizitza legea horixe da, onartu den azkenetako bat, ezta? Bai, egia esateko lege garrantzitsua da, naiz eta batzuek esan kompetentzia aldetik eta hor badagola zapalkuntza edo zer esan, guk esango genuke honekin bermatu dugula segurtasun legal bat. Eta honekin giltza ematen dugu, hemen dauzkagun bai Erkide Autonomoan zein Nafarroan dauden legei, hasteko garatzen eta hasteko benetako politikak aurrerakoiak eta progresistak egiten etxe bizitzaren kasuan ere. Zuk aipatu duzu, EAJ kritikatu egin zuen hain justu ere, nolabait Gernikako estatutuaren eskuduntzak urratu egiten zirela lege horren bitartez. Bai, eta konfirmatzen dut ere, ematen duena dela segurtasun juridikoa hemen, Hego Euskal Herrian, bai Nafarroan eta Erkide Autonomoan, hasteko hemen dauzkagun legeak garatzen. Nik uste dut hainbatetan planteatu direnean etxe bizitzaren aldetik egiteko eta eskaerak egon direnean benetako politikak ausartak egiteko, momentu batzuetan aitzakitzat hartzen zen ez egoela segurtasun juridikorik. Eta orain, estatuko legearekin ematen da segurtasun hori. Esango genuke dela lege paraguaz deitzen denak, babesa ematen du gero hemen egiteko benetan hemen egin behar duguna. Zeintzuk izango dira, datorren legealdiari begira, EH Bilduren lehentasunak? Lehentasun aldetik guk daukagu buruan eta argi gainera planteatzen dugu jarraitu behar dugula sakontzen eskubidetan, gero eta eskubide gehiago lortzen jendartearentzat eta baitare askatasunetan sakontzen. Baina, nik esango nuke adibidez, hor badagu mozal legeak adibidez, bada lege bat saiatu dela makillatzen onartzeko eta gu hortan ez gara erori, ikusten ditugu badaudela artikulu oso lesiboak adibidez gomazko pilotak erabilerarena oraindik mantentzen zen, adibidez autoritatearen aurreko delitua edo
mantentzen zen, eta mantentzen zen adibidez, etorkinen kasuan, las entregas en caliente. Gauzak horiek ezin dira onartu. Guk ez dugu onartzen olako lege bat mantentzen badira olako artikuluak aurrera egitea. Horregatik, esaten dugu lege horrekin bukatu behar dugula. Ikusten dugu baita ere sekretuen legean, memoriaren kasuan baldintzatzen duela askok, eta ikusten dugu lege horrekin ere amaitu egin behar dela. Germanen kasuan, Mikel Zabalzaren kasuan, ikusten ditugu badaudela biktimak askok, oraindik ez dutela jaso haien bai egia, bai ordaina eta bai erreparazioak, eta horrekin amaitu behar dugu. Azken finean, biktima guztiekin bat egiteko. Eta, bai sakondu behar dugu pensionen gaiaren aldetik, bai sakondu behar dugu feminismoaren gaiarekin, orduan, izan behar dugu aukera bat jarraitzeko sakontzen politika progresistetan. Pentsioen kasuan, noraino igotzeko prestengo zinetek? Guk ikusten dugu, adibidez, astelenero ikusten ditugu pentsionistak daudela eskatzen 1.080ko pentsio minimoa lortzea. Guk ikusten dugu hori lortzeko jarraitu behar dugula lanean, eta ikusten dugu ere, ez bakarrik hori, etortzen bagara Euskal Herrira ikusten dugu zenolako soldatak eta zenolako gastuak dauzkagun gure egunerokoa oso garestia da. Eta gutxienez bizitza duin bat izateko 1.080 ere, murritz edo txikia geratzen da. Hala ere, gure lehenengo helburua 1.080 hori lortzea izango litzateke gure helburua. Ikusiko dugu zer gertatzen den igandean, baina Sánchezek aukera izango balu gobernatzeko, gobernu burua izateko, zuen babesa izango luke? Guk beti esaten dugu, hor badago pak bat, ez? Lehenik eta behin esaten dugu guk eskuinen darri ez diegula aukerarik emango gobernuan emateko gurean baldin badago baldintzatzeko hori, eta argi dugu hori lehentasun bezala hor egongo dela, eta bestaldetik ere esaten dugu gobernu aurrerakoi bat, baina politikak aurrerakoiekin. Ezin dugu onartu PSOE bat jarraitzen duela egiten eskuin indarrek egiten dituzten politikak. Horregatik baldintzatu behar dugu dana. Bai eskuin indarrak ez egotea eta gobernu aurrerakoi batean politikak aurrerakoiak egiten. Legealdi osoan, Podemos eta PSOEren gobernuak zuen laguntza izan du, lege asko aurrera ateratzeko, baina kanpaina gero ikusi dugu Sánchezek nolabait ukatu egiten zuela zuen laguntza, nolabait baztertu intzaituztete. Hori nola ulertzen da, nola hartu dezu zuek hori? Nik ikusten dut hor badagola konplexu bat, bai PSOEren aldetik eta PSOEren aldetik konplexu handi batekin gia badela garaia gainditzeko. Azken finean erosten diete espazioa edo eskuin indarrei, beraiek markatzen dute, beraiek erabiltzen dute mamu hori, aitzaki hori gure haien kontra egiteko baina gu erabiltzen, eta ala nola, ari gara ikusten PSOEk eta PSNek hartzen dietela baita ere kontestu hori, eta favore bat egiten die. Orduan nik uste dut 4 urte hauetan argi ikusi da zenolako harremanak izan ditugun, eta, argi ere izango da determinanteak jarraituko garela izaten. Orduan, gobernu aurrerakoi bat egiteko Euskal Herria Bildu beharrezko izango da. Nafarroako hautagaia zarela aprobetxatuko du galdetzeko Nafarroan negoziazioak nola dauden jakiteko? Argi eta garbi nik uste dut zentzudunez nik uste jokatzen badugun denok gaude zain 23an zer gertatuko den. Euskal Herria Bildu bat indartsu markatuko du gehiago. Baina, hori ere guk esaten dugu Maria Txibiteri dagokio bai antolatzea, bai bideratzea gobernu hori, eta gu indartsuak baldin bagara, baitaren markatuko dugu gobernu horretan zer egin behar den. Aurreko legealdian presoen sakabenatzerekin amaitu zen. Zentzu horretan urrengoan beste pausu berriak ematea aurreikusten duzue?
Nik ikusten dut ekarpen handiak izan dela presoak hemen Euskal Herrian egotea. Elkarri bizitzarako eta benetan ikusten badugu elkarrekin sortu behar dela Euskal Herri bat nun eskubide guztiak bermatzen diren. Eta zentsu horretan nik uste dut hemen eskuduntza izan da, saiatu behar garela benetan legea betetzea, eta baldin badaude eskubideak bai kalean egoteko eta hasteko bizitza aurrera eramaten, hori bete egin behar dela. Gaur egun, naiz eta Hego Euskal Herrian egon, bai Hego Euskal Herriko kartzeletan egon preso askok, eskubideak badauzkate eta Madrildik oraindik ere mosten edo baldintzatzen zaie. Eta nik uste dut horrekin amaitu egin behar dela. Erabakitzeko eskubidea planteatuko duzue? Barkatu? Erabakitzeko eskubidea, legebiltzarrean, datorren parlamentuan, datorren legealdian planteatzeko asmoa duzue? Nik ikusten dut, bai hemen eta bai Madrilen jarraitu behar dugula, bai autogobernuak eta bai erabakitzeko eskubideen aldetik urratsak ematen. Ikusten dugu adibidez Madrilen markatu behar da eta gogoratu behar diegu eta argi geratu behar da urrengo legealdian estatua nazio desberdinetakoekin osatua dagola. Eta eskubideak badaukagula baita ere gure etorkizuneari buruz erabakitzeko. Beraz, urratsak eman behar ditugula argi dago. Eta nik uste dut izango dela puntu bat garrantzitsuak joateko urratsak ematen horretarako. Inkestek diote, alderdi popularra izango dela garailea, datozen hauteskundeetan, ikusi dugu, baina hori diote bintzat inkestek, eta iragarri dute nolabait zuen laguntzarekin ateratako lege guztiak indargabetuko dituztela. Nola ikusten duzu hori? Bueno, inkestek esaten dute askok, eta inkestek nortzuk ordaintzen duten ere ikusi beharko genuke, jakiteko zer sortu nahi duten. Orduan, nik ikusten dut oraindik badago aukera, benetan gobernu aurrerakoi bat ateratzeko. Ikusten dut baita ere estatuko ezkerrak indartzen ari dela edo gutxienez adostera ari direla urratsak ematen eta horrek lagunduko die. Eta bestaldetik ere ikusten dut egia da, hankak lurrean jartzen, eskuin indarrako oso hurbil daude eta hainbat gobernuetan boterea badutela. Zer suposatuko luke beraiek gobernuan egotea? Azken urte hauetan lortu ditugun eskubideen aldetik aurrera pausak eman ditugun aurrera pausoak atzera emateak. Eta ez bakarrik 4 urte hauetan, baizik eta nik esango nuke 30-40 urte atzera egitea. Arriskua badago, noski baietz. Lortzeko eskubideak asko kostatzen da, asko borrokatu behar da, baina galdu daitezke erraz. Horregatik nik uste dut jendeak egun hauetan esaten dut bozkatu behar duela buruarekin. Burua eta bihotza, ze bihotza ere ez dugu galdu behar, beti egon behar da, emozioak garrantzitsua da, baina burua pragmatikoak izaten eta ikusten benetan zer nahi dugun, zer egin nahi dugun aurrera egiteko, nola egin dezakegun irabazteko bai eskubidetan, bai askatasunetan, eta zer egin behar dugun zaintzeko orain arte lortu duguna. Bueno, denbora bukatzen ari da, eta beraz eskatuko nizuke zuzenean ikoslei, zuen mezua bidatzeko hortxe duzu kamera. Bai, nik esango nukeen duela 4 urte, jende askok erabaki zuen Euskal Herria Bilduri bozka ematea. Nafarroan esanguratsua izan zen, nola lortu genuen 46.000-tik 56.000 bozketara ailegatzea. Eta orain esango nuke hemen Nafarroan benetako ezkertiarren, feministen, subiranisten eta Nafarroaren anitzaren ahotsa, benetako ahots hori Madrilera eramateko Euskal Herria Bilduren ahotsa izango dela. Aukera bakarra dela Nafarroako anitza Madrilen egoteko Euskal Herria Bilduri bozka ematea. Horregatik eskatzen dut guretzako bozka.
Bel Pozueta,